Egunon, elkar ekin, hori da Udako Euskal Unibertsitateak Udako ikastaroetarako aukeratu duen leloa, eta hori da gaur ere erakutsi nahi duguna, elkar ekin. Udako Euskal Unibertsitateak Gezki institutuarekin eta ikastolekin antolatu du jardunaldi hau gizarteak daukan kezka baten inguruan. Nola egin partaidetza publikoa hori irakaskuntzan eragiteko. Eta momentu hontan erronka handia daude hezkuntzan. Orain dela 50 urte hezkuntza publikoa eta ez publikoa aldatu zan moduan, euskara sartu zanean irakaskuntzan, ze iraultza egon zan hor, nik uste dut orain iraultza hori oraindik indarrean dago, erronka fuertea dauzkagu, batzuetan ez dugu lortzen oraindik eskolatik ateratzen diren ikasle guztiek euskaldunak izatea, eta guztiz euskaldunak izatea, eta eragile fuertea behar dira. Ikastolak noski dira horretarako erreferente ezin hobea. Eta horretan lantzeko foroa antolatu dugu. Udako Euskal Unibertsitatean 3 helburu dauzkagu, batetik sortzea jakintza, unibertsitate mailan, bigarrena gizarteak dituen kezkei erantzutea, lantzea unibertsitatearen ikuspuntutik, eta hirugarrena foroak lantzea, foroak antolatzea, gai horiei irtenbideak emateko, soluzioak, ekarpenak egiteko. Dudarik gabe hori da gaurko bileraren helburua. Guztiz bat dator UEUren helburuekin. Eta horregatik, hemen gaude Unai Delburgorekin, Udako Euskal Unibertsitateko Ekonomia Saileko burua, eta Aitor Bengoetxearekin ere, Udako UEU-kidea eta Gezki Institutoko, biak zaudete horretan, ezta? Bale, besterik gabe esatea UEUk oso pozik dagoela jardunaldi honen antolakuntzarekin eta jaso duen erantzunarekin, eta antolatzaileek esango digute hobeto zerri buruztan. Eskerrik asko, Kepa. Kepak esan duen bezala, ez? UEUko ekonomia sailarentzako egun hau oso interesgarria izango da. Ikastolak, UEU, berria, euskal kulturgintzako bestelako eragileak, bestelako anomaliak, gaur anomalietaz hitz egingo dugu, kakotzartean. Bai, anomaliak, zergatik anomaliak? Publiko eta pribatuaren arteko esperientziak diralako. Hori gero Edu Apodakak hitz egingo digu horren inguruan, anomaliak. Ez zentzua pejoratiboan. Batzuentzako anomalia ederrak dira. Guretzako, eta Gezkiren ikuspegitik, izango dira anomalia kooperatiboak. Bai? Ikastolak eta kooperatibismoa, publikotasun berri baten bila, komunitatea eta demokrazi partartzailea. Esan bezala, publiko eta pribatuak ez diren esperientzia kooperatibo batzuk ikertuko ditugu gaurko egunean. Eta non ikertuko dugu eta beste anomalia baten baitan. UEUko Udako ikastaroen baitan. UEU ere anomalia bat delako. Ez kooperatiboa, baina beste motatako anomalia bat, ez? Ez gara publiko, ez gara pribatu, herrigintzako eragile bat gara, ez? UEUn. Eta UEU topaguneare bada. Gurean, hainbat erakundek parte hartzen dute. Guk, erakundeak, elkarteak, herrigintzako anomalia horiek ere erakarri egiten ditugu. Hainbat adibide egon daitezke. Jakin, Iratzar Fundazioa, Emaus, IPES, Jose Misuma Alabe Fundazioa, eta beste hainbat. Gaurko egunean, Gezki ere erakarri dugu. Gezki da Gizarte Ekonomia eta Zuzenbide Kooperatiboaren institutua, EHUren institutu bat. Ez da anomalia bat,
publikoa dalako, baina anomaliak ikertzen ditu. Bai, ikertu eta sustatu. Eta hori da hain zuzen ere jardunaldi hauen helburua. Ikastolak ikertzea, bai. Baina ikastolak ikertuak izan dira alde batetik hezkuntzan izan duten pisuagatik, euskal kulturgintzan izan duten pisuagatik, nazio egituran ere daukaten garrantziagatik, baina oso gitzitan ikertuak izan dira bere izaera kooperatiboagatik. Eta hori da hain zuzen ere gaur ikertu, bultzatu eta sendotu nahi duguna, izaera kooperatiboa. Oso egun intentsoa izango da gaurkoa. Ikusten baduzu egitaragua oso intentsoa izango da. Bi zati nagusi ditu egitarau honek. Lehenengo zatia, da zati teorikoa, kontzeptuala, ideologikoa. Gure helburua da norabidea markatzea eta hortik tiratzea, ez? Lehenik eta behin Koldo Tellituk azalduko digu ikastolan, autogestioa, parte hartzea, komunitatea, kontzeptu horiek aztertuko ditu ikastolen ikuspegitik. Ondoren, Edu Apodakaren tartea izango da. Anomalia hitza hori nik ez dut asmatu. Kontzeptu hori Eduk erabili du. Joan den urtean berrian argitaratutako artikulu baten. Eta oso ikuspegi polita eta interesgarria izango da. Eta lehenengo zati horrekin bukatzeko, Beñat Irazuegin tartea izango da, eta bera da, Talayos Kooperatibako bazkidea, Olatukop kooperatiben sarearen kidea, eta berak itzingo digu ikastolek zelako pisua duten edo izan beharko luketen eraldaketa soziala bultzatzeko. Bai. Zati hori bukatuta, atsedenaldia egingo dugu, kafe tarte bat izango dugu, eta bigarren zatiarekin sartuko gara buru belarri. Bale, zen izango da zati hori? Zati erabat praktikoa izango da. Printzipio kooperatiboak aztertuko ditugu. 7 printzipio dira. Eta printzipio bakoitzeko, gonbidatu batek ikastoletatik etorritako pertsona batek azalduko du printzipio hori, bai? Bere ikuspegi praktikotik, ez? Zango dira, 7 printzipio, 7 gonbidatu, oso ikuspegi praktikoa. Eta esan bezala, oso saio intentsoa izango da, bai? Dinamikoa, aberazgarria, baina gure helburu da zentratzea eta hori izan buruan kooperatibismoa, bai? Kooperatibismoan. Eta horretarako, pertsonarik aproposena hezkuntzaz eta kooperatibismoaz hitz egiteko Aitor Bengotzea, ez? Gizarte ekonomia eta zuzenbide kooperatiboko institutuaren zuzendaria, bai? Aitor? Bai, egunon, bueno, lehenek eta bain zer esan, ongi etorri eman nuski, eta esan oso pozi gaudela antolatu dugunok erantzunarekin eta aretu hau dagoen bezala ikustearekin, ezta? Unaik aurreratu duen bezala, eta izenburuak ere uste nahiko ondo adierazten duela, jardunaldi honen asmoa izan da ikastolei heldu beraien kooperatiba ertz horretatik, ez? Gure aldetik, UPV-ko instituto bat gera eta aztertzen dugu izenak dioen bezala, gezki izenak dioen bezala, gizarte ekonomia, zuzenbide kooperatiboa, gizarte ekonomia ikuspegi ekonomiko, juridikotik, eta azken aldian murgiltzen ari gara esparru honetan, hain zuzen ere, ikastolak kooperatiba bezala, ezta? Gaiari hurbiltzerakoan lehendabiziko bide gurutzea aurkitzen duguna da, aski ezaguna publiko-pribatu dikotomia hori, ezta? Orduan, ikastoletan guk ikusten dugu, beti ikusten duguna gure bestelako esparruetan ere, esan nahi dut, gizarte ekonomia, gizarte ekimeneko hainbat esperientzia ditugu bereziki Euskal Herrian, ikastola dira bat, eta betiko hori publiko edo pribatu
erantzuna eman beharrekoan pribatuak dira, baina betiko saio hori pribatuak bai, baina ez nahastea merkatu pribatu ortodoxo eta konbentzionalarekin, hau da, irabazi asmoak mugitzen duen esparruarekin. Ez da, hemen dago beste esparru bat, zuzenbideak beste aukerarik ez du ematen, pribatu publiko, pribatu, erantzuna hori da, horre ez dago zalantzarik, baina, nahi genuen azpimarratu zergatik gizarte ekonomiako horrek ditu ezaugarri bereziak eta askotan esan den bezala, uler daiteke hirugarren bide bat bezala, hirugarren esparru bat bezala, publiko hutsa eta pribatu irabazi asmoko kapitalistaren artean, hirugarren esparru bat. Izpiritu horrekin hurbildu gera gai honetara, Unaik esan du zein den planteamendua, ez da, bereziki azken saioko 7 printzipio kooperatiboen azterketa dela eta gure asmoa zen nolabait oso konstiente gera noski ikastoletaz hitz egiterakoan hori ertz askotatik heldu daiteke, oso esperientzia agian falta zaigu perspektiba batzutan den, baina oso esperientzia esanguratsua da, bere sorreratik bertatik eta herri proiektu bezala, herrigintza proiektu bezala, gero daude aspektu pedagogikoak eta bar, horregatik hasiera nioen bezala gure hurbilpena izan da kooperatibatik, ez? Orduan, kokatu nahi izan dugu ikastolen esperientzia bere testuinguru kooperatiboan, esan nahi dut, zer dan kooperatiba bat edo ze printzipio bete behar ditu ekimen batek kooperatibatzat hartu alizateko hori inorek baino hoberen esaten du nazioarteko mugimendu kooperatiboak. Esan nahi dut, hor jarri ditugun 7 printzipio horiek dira nazioarteko mugimendu kooperatiboak bere buruari edo bere burua identifikatuz ezarri dituen 7ak. Orduan, gure ideia hemen izan da, gordoan guazen pasatzea ikastolen esperientzia 7 printzipio horien galbaetik eta ea ze ateratzen den. Hori izan pixka bat gure ideia, ezta? Eta, uste dugu gaia ez dela edozein gai, baitare duela gutxi egin dugu azterketa bat, txosten bat, ikuspegi gehien bat juridikotik, ikastolak irakaskuntza kooperatiba bezala ze ezaugarri berezi dituzten, eta horregatik ze tratamendu berezi merezi duten, txosten hori pensatu dugu bidaliko dizuegula parte hartu eta emea utzi dezuenei, besterik gabe, eukidezazuen gaian sakonduna izan ezkero. Eta, esaten nuen, animatu garela gai honetan, hain zuzen ere ikastola kooperatiba binomio hori aztertzea da jardunaldi honen helburua, eta behin, gaian murgilduta, eta Unaik pixka bat aurratzen zuen, gera planteatzen urtebete barru datorren udaberrirako jauzi bat ematea ikastolatik irten gabe jauzi bat ematea ikastolatik euskalgintzara eta kooperatibatik, ikastola kooperatiba diren neurrian, kooperatibatik gizarte ekonomiara. Hau da, Unaik aipatu ditu adibide batzuk, euskalgintzako hainbat denak ez esatearren esperientziak gizarte ekonomiaren esparrukoak dira, fundazioak dira, hementxe UEU elkarte bada, fundazioak, elkarteak, gehien bat eta kooperatibak ere. Hori ez da kasualidade izango, ez da? Euskalgintzak zergatik garatzeko, ekimena garatzeko erabiltzen ditu gizarte ekonomiako formulak, ez da kasualitatea izango. Orduan, gure asmoa da, astea euskalgintzako erreferente nagusiena diren ikastoletik kooperatiba diren neurrian, eta behin sartuta esaten nuen bezala, ikusten dugu oso argia, irudia desenfokatu gabe ikastoletatik zabaltzea euskalgintzara, eta kooperatibatik zabaltzea gizarte ekonomiako beste formuletara, elkarte, fundazioa eta barrekoak. Besterik gabe, eskerrak eman benetan, eta pentsatzen dugu, astelen batean, San Ferminetako astelen batean, Eibarrera hurbildu izanak, erakusten dola interes bat, eta noski, hemen errespetu guztiarekin ez dator inore
uste dute pontifikatzera, izan nahi dut, pentsatzen dugu etorri zaretela, gaian interesa dauka zuelako eta animatu eztabaidatzera eta pilpilean jartzea gaur mahai gainean ekarri dizuegune gai hau. Besterik gabe, hori. Udako ikastaroetan antolatu ditugu 24 ikastaro, 6 jardunaldi eta uda jardunaldi importante bat horien artean. Aurrera, ez?